Sustraiko Lin, arratsaldeon. Eskerrik asko, berdin. Zorionak. Esker. Eta benetan eskertzen dizut mai honetara gaur arratsaldez etorri izana. Ze mouz doa biharamun bigarren hau? Ongi, egia esan motiboak merezi du eta naiz eta komunikabideek lan pixkat ematen duzuen, motiboa ezagututa gustora egiten diren lan egia. Esan behar dizu, zemoz joan dan biharamuna lagunekin, zemoz joan dan unkiduraren aldetik, eta zemoz joan dan komunikabideokin. Bueno, orain arte egia esan, komunikabideekin, lagunekin baino gehiago egon naiz, baina larun batean hurbileko zirkulo batekin zeo zerra faldu eta trago batzuk hartzeko aukera izan genuen, eta hori behintzat goxatu nuen, eta uste dute ongo dela aurrerago ospatzeko. Komunikabide batzuetan gainera maite zaitugu. Bueno, estimatzen da. Frank Dolosor egon zinen zu? Bai, aukera izan nuen, txapelketa pixka bat ikusteko eta finala ere. Finala ikusteko, txapelketaren berri eman diguzu aste hauetan guztietan, laburbildu diguzu. Laugarren edizioa izan dela, eta hobetzen ari dela maila, biztan da, aldi guziz bi urte gehiago baitituzte eta bertsolari horiek, azpimarratuko dugu, ametsak zailuz zela taulen gainean, erran dugu jadanik zergatik, Euskal Herriko txapelduna da, eta bere txapela Euskal Herriko plazan defendituko baitu, baina hor ikusi ditugu goi mailako txapeldunak, lehentokietan sailkatu direnak, baina baita ere, hirugarren, laugarren, bosgarren tokian hor ere daude izen biziki garrantzitsuak, Eneritz Zabaletak bertso oso onak egin zituen, Odei Barroso ere bai, Xumai Murua, eta Ramuntxo Kristi azkena, baina eganen dugu, azkenik etorri dela, zeren lehen aldikoz parte hartu baitu xapelketa hortan, eta ikusten dugu alde batetik heldutasun bat hartzen duela xapelketak, baina berritzen dela aldi guziz, jende berria dator, Mai Sarasua duela 2 urte, eta orain Ramuntxo Kristi, eta gainera finalera ino doaz, eta maila onarekin, finala atsegina eta bizi-bizia. Gaia eman bezain laster, erantzuna, eta hori publikoak eskertu zen, eskertu hori, bertsuen maila, sakontasuna, eta umore pixka bat ere izan zen, eta hori ere eskertzen da. Hori Frankek egindako irakurkera bat zatoz, beste zerbait erantziko zenioke, edo batek finala jokatzen duenean ezin du hain argi ikusi finalean zer gertatu den? Ez, uste dut banat horrela oroar, eta gero aipatuko nuke, jendetza zegoela, ez? 1500 lagun, uste dut kanporaketetatik jendea erruzibili dela, eta uste dut hori dela elkarte batek egiten duen lanaren fruitu ere bai, ez? Ez da kasualidadea, iparraldeko bertso eskoletan gaur egun 30 bat bertso eskola daudela, 255 ikasletik gora. Bueno, uste dut badela... Amets Arzailuzen txapelketa amaierako bertsoa etorri zaitegun hauetan burura, eskerrak eman zizkienean bertso eskolei, buruan eduki duten zuzen ere bertso eskolen lana igerri dela egun hauetan, prozesu honetan edo txapelketak iraunduen bitartean ere, ez da? Bai, dudari gabe, nik uste dut txapelketa bat dela agian kanpora ematen den argazkia, ez, edo hor biltzen dira, sensazio asko, eta era berean biltzen da lanaren emaitza bat, baina oinarrizko lana bertso eskoletan egiten dena da, elkarteak egunero egiten duen lan hori, bai sustapenean, bai edapenean, eta gurea bezalako lurralde batean, nun euskarak bizi duen egoera bizi duen, eta nun kulturaren folklorizazio handi bat dagoen, uste dut oso importantea dela, hitzaren funtsean oinarritzen den arte batek bere lekua izatea, ez? Gurea ulertzeko eta gurea bizitzeko euskaraz jakin behar da. Gu ez gara arte mundu bat, ezin gaituzte hola eta hola esportatu, edo ez gaituzte hola eta hola esportatu nahi. Beraz, gurea egiten dugu, gurea bizi dugulako, eta uste dut badela hori iparraldearen ezaugarri bat ere, ez? Zentzu horretan iruditu zaixila izan dela txapelketa hutsa eta soila baino gehiago eta erakutsi duela eta eraman duela bertsoa iparraldeko kalera edo plazara eta bertsoarekin batera, zuk esan duzun hildotik, euskara. Bai, uste dut ezinbestekoa dela euskaldun ontzat ere, egotea gune batzuk elkartu gaitezkenak, gozatu dezakegunak, zerbaiten parte sentitu gaitezkenak, eta, uste dut silaba badela gune horietako bat, badaude gehiago, jakina, baina
uste dut denen beharra daukagula momentu honetan. Zentzunetan beste hausnarketa bat ere sortu dit Xilabak eta Xilaba nola osatu den honek, hain zuzen ere txapelketa zale ez diren horien aldetik, ezta? Badira, hain txapelketa zaleak ez direnak, baina batzutan iruditu zait, non den txapelketa, zer ekarpen egiten duen txapelketak, bueno, txapelketaren aurka egotea ere, une batez izen daitekela apur bat friboloa, ezta? Txapelketak eman diola Lapurdi, Nafarroa eta Xiberuari, bueno, nolabaiteko bultzadatxo bat egun hauetan gertatu den bitartean. Bai ez esango nuke, eta uste dut txapelketak alde hortatik bere funtzioa betetzen duela, ezta? Egoera holakoxea da, antolatzen duzu txapelketa bat, eta finalean 1500 lagun biltzen dira, 6 bersolari, 6 finalistekin saio bera egingo bagenu datorren astean, behar 150 biltzen lanak eukiko genituzke, beraz, esan dut horre denok erortzen garela gure kontraesanetan, eta txapelketa da foko bat pizteko modua, eta fokoa piztea berez ez da txarra. Gertatzen dena da, foko azpian jartzen zaren erako, garbi euki behar duzula, zer agertu nahi duzun, nola agertu nahi duzun, eta pixkat, erakusleioak dizdire izan dezan, despensa edo almazena beteta euki behar duzula, ez da. Eta despensa hortan, oraintxe hitz egingo dugu zutaz, gezurra dirudizu txapelduna izateaz, eta beste hainbat konturi buruz aritzeaz, baina Frankek esan duenaren aritik iruditu zait lekukoa ere hartzen ari dela jende gazte gehiago, eta badatorrela txapelketara, eta horrek segurtatzen duela, bertsoak indarra izate iparraldean ere, ez da? Bai, eta gainera esango nuke bi aldetatik, bai bersolaritza sortzaile ikuspegitik bizi duen jendearen partetik, ez? Orain lehen esan dut 255 ikasle daudela berso eskoletan, horiek ere iritsiko dira txapelketako adinera, eta horietako batzuk bersolari izango dira, beste batzuk epaile, beste batzuk entzule soil, beste batzuk gai emaile, ez? Eta uste dut mugimendu oso elikatzen duen aktibitate bat dela txapelketa, eta hori sortzaileen aldetik eta aparte, esango nuke, entzuleen artean ere gertatzen ari dela gauza nahiko polit bat, ez? Bersozale heldua edo adindua, Salvador eta Matinen garaiak ezagutu zituena, ari dela berriz hurbiltzen berso saioetara edo berso bidera, eta horrekin batera jende berri bat datorrela, ez? Bersolari berriek ere, ekartzen dutelako haien zalegoa, ekartzen dituztelako haien inguruko jendeak, eta uste dut oso nasketa, polita eta oso momentu interesgarria bizi duela iparraldeko bersolaritzak. Irakurri dut txapela ez dezula tatuatua eramateko asmorik, eta besteak beste ez dezula horrela eramango iritsi zaizulako badakizunean nora zoazen eta zeren bila zoazen. Eta nora zoaz eta zeren bila zoaz, Sustraiko Lina. Bueno, uste dut txapela iritsi zaidala oso momentu hon batean, alde batetik badaukadalako ibilbide bat, atzetik, eta horrek ematen dit lasaitasun bat, eta zuk esan duzun bezala badakidala nora noan, ez? Orain dela 2 urteko iparraldeko txapelketatik, adibidez oso disgustora atera nintzen, oso sensazio txarrak izan nituen finalean, eta momentu txar hori inflexio puntu bat bihurtu zen, ez? Eta gogoeta batera eraman ninduen, eta pentsatu nuen, ordurako bersolari banintzela, probatuta neukala zer zen bersolari izatea, eta agian garaia zela izan nahi nuen bersolaria izateko, edo izaten hasteko. Eta horrek aldaketa batzuk suposatzen zizkidala, lan batzuk suposatzen zizkidala, eta orduan hasi nintzela bai nire burua definitzen, eta bai izan nahi nuen bersolari hori definitzen. Eta uste dut, azken 2 urtetan hortan ari naizela, eta erakutsi ditudala ordura arte erakutsi nituen ertzak, erakutsi nituen fazetak, uste dut tresna gehiago dauzkadala, bersotan gaiei heltzeko, eta zenbat eta tresna gehiago eduki, orduan da erresago egiten duzu bersoa, eta gainera erabaki dezakezu zer egin. Tresna bakarra baldin badaukazu, hizkuntzarekin bezala da. Hizkuntza bakarra hitz egiten baldin baduzu, ezin zara hizkuntza autuetan ibili, hemen gauza bera da, eta uste dut bersolaritza badela lan artisau bat, ez? Eta orduan artisauak zenbat eta tresna gehiago eduki, orduan eta aukera gehiago dauzka, bere artisau lan hori ongi moldatzeko, ez? Jendea harritzeko, jendea emozionatzeko,
eta berak nahi duen bezala agertzeko. Ze diferentzi ikusten dezuzuko nolabait definizio modura emateko duela 2 urteko bertsolaria eta gaur egunekoaren artean? Nik uste dut definizioa, bera ez dakit jeitsiko naizen, baina alde nagusiena dela orain egiten dudanaz kontziente naizela, eta egin nahi dudanaz kontziente naizela. Eta horrek jarrera aldaketa bat suposatzen didala, ez? Erabakimena izateak ausardia dakar, eta ausardia izateak probatzera eramaten zaitu, eta probatzeko zure burua tesitura deserosoetan jartzeko prest egoten zara, eta horrek eramaten zaitu, bagian betiko gaiei ikuspegi ezberdinetatik heltzera, ez? Zu kontatu dezun bezala, badirudi freskura ere ekarriko duela, baina halako hausnarketa konplexuak ez du freskura galdu erazten? Bueno, nik uste dut freskura eman egiten didala neri, behintzat ematen didala horregatik, ez? Ez dut esaten nik tratatzen ditudan ikuspegiak berriak direnik, niretzat berriak direla baizik. Eta orduan, bueno, uste dut, joaten zarela, ez? Bizitzan ere aurrera zoazen bezala, zer gustatzen zaizun erabakitzen joaten zarela pixkanaka, ez? Eta niri gustatzen zaizkidan gauza horiek, zergatik ez ditut integratuko nire bersokeran. Ez da kasualidadea musikan gustatzen zaizkidan gauzak, zinean gustatzen zaizkidan gauzak, literaturan gustatzen zaizkidan gauzak, baduzkate puntu amankomun batzuk. Ez da kasualidad, zergatik ez ditut integratuko horiek nire bersokeran, zergatik ez dut tirako hortik. Horiek ere badira nire parte, ezta? Eta bizitzan gertatzen zaizkidan gauzak ere, zergatik ez ditut integratuko nire bersokeran. Eta uste dut, orain nagoela momentu batean nun nire bizitza personala eta nire berso bizitza oso hurbil daudela elkarren gandik, ez? Eta bietan sensazio antzekoa gauzkadala, eta orduan elkarre likatzen dutela, eta batak ematen diala bestean sakontzeko gogoa eta alderantziz, ez? Goi mailan 15 urte daramatzazu izan ere, eta urte asko dira, eta batzutan goi maila hortan ibili beharrak ere, pentsatzen dut, lausotuko zizula pixka bat egin beharreko hori, ez? Nolabaiteko denbora hartu behar izaten dela, agian heldutasunak berak ematen duen beta hartu behar izaten dela erabakitzeko zer nahi den. Bai, eta hortarako batzutan distantzia behar da. Eta distantzia zuk zeurez hartzen ez duzunean, normalean, ez dut esango pareta jotzen duzunik, baina inertziak eramaten zaitu inflexio puntuetaraino, eta hor bi aukera dauzkazu. Edo replanteatzen dituzu gauzak eta hasten zara berriz plazerraren bila, edo bestela frustraziotik frustraziora segitzen duzu, ezta? Zu frustraziotik frustraziora zen biltzen? Ez nebilen frustraziotik frustraziora, baina segi izan banu olaxe. Izan ere, Silaban, goi mailan, bertsolari txapelketan, zenbat aliz egontara, azkeneko Bai, baina esan nahi dut gauza bat dela, emaitzak, ez? Eta gauza bat dela, kanpotik begira, egon zaitezken postuak. Hori gauza bada eta datu objektibo bada, baina uste dut, artistikoki edo astero bersotan dabilen batek bere buruari ere aliziente bat topatu behar diola, ez? Eta zu gauzak inertziaz egiten ari zarenean, azkenean ofizioaren buelta ere, azkar samar egiten duzu, ez da? Orduan uste dut, mekanika apurtu egin behar dela. Bai, gauza batzuk desikasi egin behar direla, gauza berri batzuk ikasi, eta batez ere zure motxila arindu, ez? Eta ez dezala ezerk zure burua mugatu, ez egin beti jendeak zutaz espero duena, saiatu pixkat irekitzen zure espektroa, ez, lehen esan dudana, ez. Beraz, hemendik aurrera sorpresaz betetako sustraiko lina bat itxaron behar dugu. Bueno, nahi nuke ez litzateke txarra, baina nahi nukena era berean dira sorpresa koherenteak izatea, ez, esan nahi dut hildo batean. Sorpresa gatik. Ez, esan nahi dut ez naiz orain hasiko eseak egiten, ez. Arzailustarrak zure itzale izan dira. Maialen eta amets eta Maialen batean eta bestean topatu dituzu. Azkeneko 3 txila batan amets eta oraingo honetan Maialen. Bai, uste dut itzal onak direla argi egiten laguntzen dizuten itzalak eta batez ere bersokide oso onak eta lagun onak. Maialen irabazi diozu, ez dakigu ametsi irabaziko ote zeniokeen ez da aurkeztu. Ez da aurkeztu, baina, uste dut erabaki personal bat dela, beste hori onartzea dagokigunanik oso ongi ulertzen dudana,
eta, bueno, espero dut aurkeztuko den urrengoan... Irabaziko diozula. Bueno, irabaziko dio dana ez dakit, baina bere ondoan egongo naizela espero dut. Sustrairi zerbait gehiago galetu nahiko zeniokete, zerbait erantzi, Frank? Nik labur galdera bikoitza, batetik ze sentidu duzu, Txomin Ezpondak, pixka bat zubi lana egiten baitu, Matin Salvador, Xampun, Alkat eta Ezponda dugu orain gure artean, xapela ematen dizunean, eta gero gaien aldetik, ez dakit, gai irekiagoak iduritu zaizkigu publikoaren aldetik, ea horrek lagundu zaituzten aixeago kantatzeko edo. Banan erantzunez, Ezpondarena uste dut merezitako aitortza bat izan dela, ez? Txominek txapelai hartzea, uste dut zubilan oso interesgarria egin duela, eta gainera niri poz bat ere eman dit, berarekin kantatua naizelako, ez? Eta aspaldion plazak pixkat utzita baldin badabilele, uste dut nik zorte hori eduki dudala, eta persona bezala ezagutzeak ematen dio balore erantzi bat, ez? Txapela berak jantzi izanari. Eta bestea, gaiena, uste dut gai hartzaileek ere oso lan zaila izaten dutela, denen gustoa egiten zaila delako, ez? Batzuek esango bizute ez dakitze falta zela, besteak esango bizute serioegiak zirela. Nik uste dut gaiak ez direla baloratu behar finalekoak bakarrik, txapelketa osokoak, uste dut lan nahiko ona egin dela, eta horre baloratuko nuke jende berri hainitz hurbildu dela taldera, ez? Eta jende berria hurbiltzea dela ideia berriak hurbiltzea, eta batez ere kausarako bat gehiago biltzea, ez? Eta uste dut hori ere badela iparraldeko bertsolaritzaren ezaugarri bat, ez? Ez garela finalean kantatu dugun seiak bakarrik, mugimendu oso bat elikatzen duela txapelketak, eta mugimendu oso horri esker goazela aurrera, ez da. Txato horien inguruan hitzbi ere egin behar genituzke. Bai, uste dut egoerak eskatzen zuela, ez? Txato hori eskaintzea txapela, eta niretzat persona berezia bada txato, ez? Batetik kazetari bezala gustatzen zitzaidan, bestetik uste dut nik hurbilekotza sentitzen ditudan mundu askotan ibiltzen zela bera ere, eta azkenik zeuzkan ezaugarri asko neure egiten ditut, ez? Edonorekin hitz egin zalea zen, baina era berean ez zion sekula uko egiten bere ezaugarriei, ez? Eta bereaz ez zuen sekula izkutatzen, eta uste dut hori importantea dela gaur egun ezberdinen arteko elkarrizketak aipatzen diren hontan, goazen ezberdinen artean hitz egitera, baino kartak mahai gainean jarriz, ez? Bakoitza zer garen garbi utziz, eta azkenik, esango nuke bazeukala ezaugarri bat gauzak egin egiten zituela, baimenik eskatu gabe. Eta iruditzen zait hori ere garrantzitsua dela, askotan hemen buelta asko ematen dizkiogu buruari, eta buelta gehiegi emateagatik gauzak egin gabe uzten ditugu, ez? Eta harek egin egiten zituen, eta gero eskatze zuen baimena, behin egin da gero, ez? Eta uste dut, jarrera hori badela... Eraginkorra gutxienez. Eraginkorra, eta gainera esango nuke, iparraldeko kulturgintzaren eta euskalgintzaren jokatzeko molde bat ere bai, ez? Ikusten duzu sehaskak nola egin dituen gauzak, ikusten duzu laborantza ganbararekin ze gertatu den, ez? Aipatu ditugunak, bai. Egin egiten dute. Eta uste dut, hortaz, hegoaldeak zerikasi pixkat badaukala. Asko du uste dut hegoaldeak zerikasi iparraldean, Sustrei. Eskerrik asko hemen izateagatik.